Egoitz, nahi, urbildu otoi. Bi puntuei beraz erantzuten baduzu. Sakelan zenbat gauza izaten dituzu. Euneko txekea izaten baldin badut usu. Jakin izaten dela aski arriskutsu, bizioeri eman baitaikieke musu. Zenbat diru behar da gau bat pasatzeko. Nik diru aski ez dut hemen gastatzeko, baina baldin bazabilzu goxo antzeko, etxean kanapean gabiltza hobeto. Una gehienez 5 puntuko bertsoaren osatzeko hitza, hautua. Hautua. Lau hurbil ditun arren, ene barrenean, gasolina gehiegi, badu azkenean, hori ikusi ezkero, onenean, baina ukan nahi nuke, nik aldamenean, autua erabaki bihurtzen denean.